Arratsaldeon. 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 Zego. Ongi. Ondo. Orain arte, ongi. Eta oin ere bai. Bai. Oin ere bai, gaur zuen artxigoa ez deulago aterako, eta inorrezteu men jarriko tenso, tentsiluan, eta lotxatuta eta zerrez. Gaur, azte honetan ETB-ko artxigoa ospatzen nahi geha, ikusten nahi geha, ETB-ko 40 urteak ospatzen nahi gehalako. Eta hortan jarraituko dugu, bale? Badakizue, hemen, egunero gai bat agertzen dela, eta gai horren inguruko ba, bideoak, programak, ETB-en egon dian programak ikuste ditugula. Abisatuko dugu, aurreko bitan abisatuta are, jendea sustu hartze baitu. Bai. Oain, ospakizunak ingo ditu, bale? Ida. Ah, bale, ados. Emozio fuerteak izango dira, hemen. Abisauta gaude. Bale. Oain, sustu ikizartu. Garbitzailei abisatu diezu, ze? Baita are, atzotik, azte guztian abisauta gaude. Bai, bai. Azerre daudenak. Bueno, ikusiko dugu hemen agertukoa gaurko gaia zein da, bale? Venga, zer ikusiko dugu, ba, bita iru, ikipa! Showa! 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 Hau edela showa! Hau edela showa! Antxon! Uf, abisatuta ere, eh? Abisatuta ere, eh? Antxon, abisatuta ere, eh? Bueno, gaur showak, bale? Showak izan daitezke asko, aktuazio programak, realitiak, holtzan, showan, barruan, zartea, danetik. Dena, dena, dena. Eta, aziko geha, a ber... Hemen txe. Bai, bueno, bekekoa antzeko izango da, ezta? Horla... Show bat. Konfetiak eta izango dira... Ai, konfetiak bai, antzeko izango da. Beken konfetiak, edo kea. Ez, ezta? Kea izango da, ezta? Kea, edo kolorea, argiak eta... Konfederi baldin bada abixatu, zegero... Bai, bilduko ditu gara. Eta ez baldin badazkazu ere, eskatu guk hemen pare bat pale, badazkau erosuita, utziko eskizu. Jon konfeti garrate gara mango ditu. Bueno, venga, lehenengo programa, showa, showa izan zen, adibidez, sorginen laratza. Bai. Gaina, duela biegun gobatze zate, Claudio Landakin zuzeneko bat egin genula, eta Claudiok eskatu zuen, favorez, bere ama sorginen laratzen eta pantxike agertu zeneko momentori jartzeko. Ba hoxe, Claudio eskatuta gu jarri. Momentu hori jarriko dago eta gero beste sorpresaren bat ere bai. Beira. Claudio Landa. Bueno, zuek badakizue askotan esaten dut, ba, pantxike, rekplei eta bideo grabau eta batzuk esaten dut, zuk asmatutako pertsonajia da. Hau asmatutako pertsonajia da. Hau, marabila bat da, hau marabila bat da. Frantzian da Alemanian, zorrak nagusi aspaldian, legea eurek egin eta, eurek hautsi dute azkenian. Frantzian da Alemanian, zorrak nagusi aspaldian, bekatua ez da bekatu, altsuek egiten dutenian. Zeiten hori? Azkenez hori zeiten? Eta hozen ba. Happy Bank, esaltzen. Happy Bank! Beken rap bat sartu nahi izatera, euskitze hor dago, eh? Hor dago, bai. Nahi izan ezkio, hori de eskatzia da. Aukera, digarrena. Bueno, venga, jarraituko dobe mesinta gehiago, aukera gautziko dobe. Hauxe, apolita. Aire, aire. 1986an hasi izan hau, aire gogoratzen duzu Ainhoa Goikoetxea eta Jose Mari Hirigoyen aurkeztu zuten. Hemen ere bai atletik antzon aktuazioak eta elkarrizketak eta showa, esan dugu, showa. Ba, orain ikusiko duguna da 86an hasi izan programa hau eta programarako lehenengo segunduak. Aire nola hasi izan. Leira. Aire. Elkarrizketa, berriketa, musika saio, irudi eta abar ekarriko dizuegu. Eta tartean, nola ez, susteko eta sorpresaren bat edo beste ere bai. Eta lehenengo hain zuzen, gaur arratzean, nire aurkezle laguna falta dut. Jose Mari Banator, nire! Ainhoa Goikoetxea. Barkatu gabondan hori. Aixibe faltarot, eh? Aixibe. Baila, bizkate, arnazi hartzen, eta parkamena askatu behar zeuri. Eta zu ere, ba, barkamena eskatu behar dizuet, badakit onelako saio batek, ba, seriotasun gehiago behar duela, baina gure artean, nor ez da sekula berandu heldu. Dena den, urrengoan puntxu-puntxuan etorriko naiz, benetan. Gara? Showa. Berandu iritsita, lehenbiziko saioan, eh? Hoi posible alda. Posible alda. Ez da posible. Egan nire horretzen duen programa dinamikoa, freskoa eta ezusteko ekin betetat. Dinamikoa, bai. Programa guztik berdina ez aldo bezatzen. Bai, berdina. Hola, azteia denak.
Jarraituko dugu aurrea, urrengoa da, hau oso polita. Hau, realitiak ere, showaren barruan sartu daitezke realitiak. Ikusiko dugu, oain, basetxea, bale? 2000-an urtean izan zen hau, basetxea dantzian asko. Basetxea taberna, basetxea ka, basetxea 45 gradu, basetxea izaba, basetxea gori-gori. Denak, asko dantzian. Ikusiko dugu lehenengo basetxea, gero bakizu ontatikan basetxea urte askotan egon zen, gero konki sortu zen, ikusiko ditugu Julianen hasierak. Dan hemen hasi zen. Zero gunea. Bai. Nola aldatu dian gauzak, oin Karibea jutegea eta aurren-aurreneko basetxean proba hause egin zuten, oza, bai, ezberdintasunak ikusiko ditugu, gaira. Horrela jarri, sorbaldan alturan, besoak mugitu gabe. Bile gotzi, bile gotzi! Asoak, gotzi, gotzi, gotzi! Gotiko, Ainhoa! Besoak! Bukatuta! Maider, txapeldon! Era de balia bideak eta presupuesto. Balia bideak eta presupuesto. Txarro bat! Bi! Ura behar, bai, ez to merke, eh? Ba, hoxe, haula ez izan, basetxea 2002. Eta bukatzeko, showa. Showan ezin zan faltatu, show nagusia zeintzen hemen. Funtzioa, Xabier Otaiek eta Peter Ansorenak egiten zuten, 1989-1991 bitarte. Eta ikusiko dugu entxe, 1991-1991ko, bueno, zati bat. Ase, hainbeste hemen baizala, showa denbora guztin. Orduan, zaila zan aukeratzea bat, hausia aukeratu dugu. Zergatikan! Guk hemen bazkaulako pare bat kainoi ukitze ditugulako... Beste bi? Eben ez kei haueko bia deka, eh? Horren, ez teki zenekin hitzen berdan olako bat nahiko nuke, lehi da. Hala? Hori nahi duzu orduan? Bai, nola ikusten zuen, egin garri jo. Bueno, zuk eskatu. Zue gandami izan zeineten ez da, funtzioan. Ola, mozorrotuta edo? Bai, horre ontzan detaio bat. Egan ginean funtzioan, joginun bi biru kanta zuzenean. Usted bi joginula. Zuk esan baietz. Youtubean ikusten da, ikusi, kantia funtzioako da, gu joten zuzenean, inigokin. Jendia jartzen eta bitxartean, oso polizia gertu zen. Baina azkenea dakagu guen, jogin ere laino iunak, eta kapitanotan zain gozien bitxartea zaman peluka bat. Olako moreno zea bat. Eta artean jartzen zaman pelukulia eta bo pelukia, eta uste pelukiekin erten, hola. Inork agindu gabe. Hame, no, jarri bat dut, jantzi. Hame, ertu zanen da jantzi da benka, burrea. Jon, urrengorako. Bai, urrengorako. Eta gina, zuen abesti bat daitera izan zen, 1989an, ikusikaz programako sintoniare, bai. Bai. Bai, zima gauza, eh? Jon, garrate. Eskerrik asko, Jon. Eskerrik asko, Jon. Eta delirium tremens musik.